Soinu tresnen familiak 5 dira. Lehenengoz, kordofonoak. Korden vibrazioak eragiten du soinua kordofonoetan. Adibidez, arpa, pianoa, gitarra, mandolina, lautea, txarangoa, biolina, viola, violontxeloa, banjo, kiunkuna. Aerofonoak. Aerofonoetan tutu barruko airearen vibrazioak eragiten du soinua. Adibidez, akordeoia, txirula, gaitak, tuba, trompeta, trompa, klarinetea, txistua, saxofoia. Membranofonoak. Mintza edo partze baten vibrazioak eragiten du soinua. Adibidez, kongak, bongoak, danbolina, dumbala, timbalak, panderoa, idiofonoak. Soinu tresna beraren vibrazioak eragiten du soinua. Material sonoros eginda daudelako. Adibidez, marakak, kriskitinak, kaskabiloak, marimba, karraka, klabeak, kutsatxinak, xilofonoak, metalofonoak, eta bukatzeko, elektrofonoak. Mekanikoak edo elektronikoak dira eta behar dute elektrizitatea soinua eragiteko. Hau da, gitarra elektrikoa, teklatu elektrikoa, biolin elektrikoa, baju elektrikoa, sintetizadoreak, eta bar. Hauek 5 dira soinu tresnen familiak.